Arratsaldeon. Bueno, badikizue osoko bilkura ezoizkoa da, 6 puntu dekuz, eta hasiera mogutzako. Nik hasi orduko galdera bat, bueno, arraroa egin jata jon, Joseba Amaien batzorderik ez egotie, naiz eta ezoikoa izan, osoko bilkura bata, eta normalena izaten da, Joseba Amaien batzordi egotie, ez dakit zer dala eta ez da deialdirik egin. Hore, gaizek izan dire dienak, ezoizkoak zuek eskatunekoa dire, eta kontu orokorra ez da. Da ez du bentzeu, ezer bidanik, ze horrek gaizek trateta dauz, bibider komisioan ez da. Eta beste gairik ez da berez, ezoizkoa dalez, ez dago ezer bezkizia osartzeko, ez urgentzia ez ez. A ber, nik itakidan arte, naiz eta ez oizkoa izan, eta, bueno, oizkoetan ere gaizek trataten die batzordietan, eta gero plenora datoz, Bozeramaien batzordien hitz egiten da horretaz, berba egiten da, eta hori da prozedura normalena. Nik uste dut tokatzen zala, eta egon behar zala, Bozeramaien batzordien naiz eta gu deitu plenoa. Zergatik dagoen diferentzia, gai batzutaz mai ganien, eta hori Bozeramaien batzordien be komenta ezan, eta gainera, zuk esan duzu, aurrekontuetako gai bape badau. Orduan, raro egiten jata, nik ez dakit hau prozedura normalean gertatzen dan, edo kendu behar dan, edo ez dan kendu behar, ez ohikoa delako, Jon. Ez ohikoetan egiten delako normalien. Ez ohikoetan ez dut uste egindanik, inoiz. Arinakoan, beste igez izen zen, beste ezoikoa izen zen, ez da? Dago zera maian batzarrik ezken dure. Ze gaiz esan A, B, C, eta komisioan tartenekoak eta horrek aldaketarik ez deko. Oikoa danien, aldaketeko onleiz, edo luze berzen sartu, edo mozinoak, edo zeuzen. Horre txikitzen da. Hiru gai edo lau edo sei, kasu honetan dozen moduen, baina trateta badauz, horrek ez deko aldaketarik. Eta Bozeramaien egin, edo ez egin. Holan engedurik ez behar. Behitxu ezkeroan ukusko duzue, holan zan, ez da Jon? Barkatu, Arratsaldeon. Nik nahi neuke, gai ordenarekin hasi aurretik, ezoiko bilkura honen eskaren arrazoiak azaldua izatea. Gure aldetik zeraitik eskatu dugu, eta zein dan gure asmoa. Esango dure espatzut ezate, itxitzen ez dutela izten. Bueno, hor da gaizek. Hor da. Bueno. Zema denpora? Labur. Labur? Vale. Vamos minuto, la cosa. Gure asmoa, ezoiko udal bilkura odeitzean, legegintzaldiaren zehar kezkatu gaituzten auzietako gitxi batzuk publikoki azaltzea eta erakustea da. Legegintzaldi osoan zehar informazioa izkutatu egin izan jako eta sarritan dukatu ere, guretzat garrantzi berezia auki dauzen gai hauetan eta beste batzuetan. Gobernuarekin elkarrekin lanketa esparruak antolatzeko benetako aukerak, gure ustez, murriztu izan jakuz. Gure lehenengo saiakera da, modu orokorrean garrantzi berezioak iruditzen jakuzen gaietako batzuk osoko bilkura batean gure erramentakin lantzeko aukera da. Ohiko osoko bilkuratan lantzeko proposamena edo eskari egin dugu eta ez da onartu inoz, ez dakigu zehatz zergaitik, eta gaiak ez dira berriak, hauetako askoren inguruan behin eta berriz galdetu izan dugu bilkuratan, behin eta berriz lanketarako eskarak egin duguz, eta inolako erantzunik jaso ez dugunez, osoko bilkurara ekartzea, publikoak egitea, guk gure proposamena ekartzea gure izan dugu.
azkenengo bilkuran, Lumon egin zen ekaineko bilkuran, elkarlanerako batzorde bat eratzeko proposamena erarazi jakon gobernuak. Bilkuran lantzeko onartu ziren puntuak, ezoiko bilkura baten lantzeko eskarea egingo genuela jakin zenuenean egin zen proposamen hori, ez aurretik. Pentsatu like, zilegitasun osoz, batzorde horren eraketa gai hauek, gau ekarri guzan hauek edo beste batzuk, osoko bilkuran eztabaidatzeko estrategia bat dala. Guk proposamen serio eta garrantzitsuak direla uste dugu, eta horregatik dakar guzona. Eta proposamen horiek landu ostean, uste dugu bozkatu ere egin behar direla, eta soiko bilkura hau dela hauek ateratzeko modu bakarra. Dana dela, zuen proposamen horren aurrean, bere momentuan, gure erantzuna ondokoa izan zen. Baietz, prest gengozela, baina behin bilkuratik igarota. Gai bakoitzak individualki bere garrantzia sartuta eta eztabaiden publikotasuna bermatuta. Gure ustez batzordeak ezin dira eztabaidak herriari, eztabaida publikoari, iritzi publikoari eta interesdunei izkutateko antolatu. Eta beste modu batera esan da, gure arteko adostasuna elkarreko lanaren emoitza izan daiteke. Inolaz ere aldez aurreko baldintza bat. Eta adostasuna alderdi bien gobernuaren eta posizioaren lanaren ondore izan daiteke, eta ez dauzetan orduen be osoa izan behar. Legegintzaldi honetan zehar eta 3 urte pasa dira legegintzaldiarena, gu gaiak aurrez landu izan nahi izan duguz. Gu beti agertu gara elkarlanerako prest. Zuen proposamenak lantzerakoan, baina baita guk induguzan proposamenekin elkarlanerako prestatusuna agertu dugu. Baina beti izango metenik, horma bera okitzen dugu, zuen jarrera itxia. Agerikoa denez, Gernika Lumoko gobernuaren inguruan muturreko jarrera daukaguz, guk eta zuek. Zuentzat gobernuaren lidergoa herria zuzentzeko nahitezko faktorea da. Guk herriaren agintean sinisten dugu. Guretzako administrazioaren oinarrizko bete beharra herritarrak laguntzea da, eta herrigintzan lidergo herriaren esku egon bar dauela sinesten dugu. Horregaitik proiektuz eta proposamenez beteta badaukaguz gure eskuak, egitasmo horiek herriko alde eta sektore desberdinen parte hartzerekin, baino ez dira guretzako ulergarriak. Areago oraindik, herri talde eta eragileen proposamenak guroiko jardunean eta etorkizuneko gobernaduratan lekua egitea nahiko genduke. Horregaitik informazioa, gardentasuna, gobernu prozesuen irekiera, ez dira bakarrik, horrela badira be, administrazio demokratikoaren eraginkortasuna eta konpromesu etikoaren seinale. Guretzako gobernu parte hartzailerako tresnak dira. Albait eta demokrazia zuzenena eraikitzeko bitartekoak. Horregaitik ezoiko bilkura honetan eta gerora etorri daitezkeen beste batzuetan, horregaitik ezoiko bilkura honen deialdia. Itzordu hau saihestezina dalako guretzat. Oposizio benetan demokratiko baten baliabidea udal gobernua herritarren eskutan jartzeko asmoz. Bonbaratzeko. Guk gure osoko bilkura honen proposamenak lehengo asteko martitzean, uste dut, helarazi genduzala, egun hauetan tartean ez dugu zeuen
ekarpenik edo proposamenik edo iruzkinik jaso gaur goizean, eta gaur goizean jakinarazi egin dozkuzue zeintzuk zeuentzat diren onargarriak eta zeintzuk ez, eta zeuen ikuspegia egiten diren gaiei buruz. Hombre, nik eneuke esango, guk esango, hori elkarlanerako jarrera baten adibide argia danik. Eta konparazioz bebai, bilkura honetan lehenengo aldiz, beste aldearen, kasu honetan zuek gobernuan, beste aldearen proposamen bat onartzen da. Badabe kontu emate bat. Ze beste oiko bilkuratan guk egin duguzanak ez dire gai ordenean sartu, ez da bainoan aukerarik emon, guk planteatzen genduzan gaiak bilkuran, galderatik eta zeratik aparte, bilkuran politikoki lantzeko. Eta beste ideia bat. Abere, kapasak garen denon artean asmatzeko. Demagun udaleko batzorde guztiak, publikoak eta interesdun herritarrei irekiak direla. Guretzako izango izateke ordenantza parte hartzaile bat, udaleko Gernikako, udal gobernuaren ordenantza parte hartzaile bat, hori izango izateke helburu bezala, egitasmo benetan zintzua eta horrekin amaitu dut, eta proposamenen berri egongo futuro. Bueno, nik ez tekote ez da beden sartzeko hori, honen ganien, oseak zeu esan zu moduen, bakarrik erantzun got, hiru lau geuse, zezuk esan zu gure kontra geuse batzuk. Akabutik azitxe. Zue badakizue, hemen ganeko udaletzien, Bermeko udaletzien, Zornotzan udaletze guztietan, dabela joko demokratiko bat, baina dau araudi bet. Eta funtzionamento normala eta ona izetako hori araudize bete bida. Zuek hortik araudizetatik kanpora gure duzuela, bueno, bale. Gu betetan du, dauen araudize. Hori bat. Beste bat. Esan duzu guk informazioa eskutatu eitzen doule, nik esan dut hori egize ez dala, gara gardenak, zuk esango duzu ezetz, edo zuek esango duzu ezetz, eta hori frogatzeko, dauz, hemen gugaz jarritze osoko bilkura guztietan idazkarze, eta gai ekonomikoa badire kontu hartzaile. Ez dut uste, deure konfirmeko deue, oin esan berek ez deke, da gure badego oin bebai, inoz ezer eskute dunik 3 urte kapituen. 3 urte baino gizadora, honek urte bete ez da falta hau legealdize amaitzeko. Eta guk izen gara gardenak legie ondo bete dugu, oin zuek horren legien kontra basauzi edo horren araudizen kontra. Eta ez da izeri deitzetutan zuen gardentasunak guk izen gara gardenak, informazioa osoa ukindozue eta ez pentsetan da hor dauz esateko eskute bada edo espada ezer. Elkarlana esan duzu. 3 urte baino gila paseute gero eskatzen debe elkarlana legislatura amaitzen da benien lastimie. Bueno, kontuen geustie ona da. Oinarte, osoko bilkura betxuti baina ez dauzek grabeta dauzanak, ona ekardu zen gaizek osoko bilkura aprobetako, 190 edo 98 zuen botoa izen da ezeskoa. Punto. Osea, hori da, esateko elkarlana. Da ganera, gai batak gogoratzen nau, esan zen duen,
elkarlan ona egin dugu, baina botoa kontra botoako dugu. Besterik ez ez. Gaizek hor dauz, eta nik errespetu zuk esan duzune, zuk errespetu nik esan dutena, da lehenengo puntu egaz hasien gora. Esan dute, ez tabaidarik ez da bera esan dut puntu honetan. Gu hasien gora, da ez tabaidatu, puntuek. Eta bilkuraren ostean ezin dut argudiatu zu. Ez, zuk argudiatu zu, idatzi ekar duzu, irakurtzeko, irakurri duzu, punto. Danik erantzun entzut. Danik esan dut, niego la mayor. Zuek egin duzue toda la información y están ahí, secretario, intervención en temas económicos para confirmar que es cierto. Y punto, y punto. ¿Y se acabó? No, aquí no hay debate. Eso es da, también debate nik ez dago. Bueno, lehenengo puntuagaz, orduen, sektore publikoko lege berriari egokitutako kontratazio mailaren inguruko osaerari buruzko proposamena. Gaiz apurat kokatzeko, martxoan 9 zen sartu zen indarien kontratazio lege barrize, eta horrek kontratazio maize osatzerakoan arau batzuk esartzen deuz. Horrek dakarrena da kontratazio mai barrize deitzu biharri zetie, eta plegu batzutan, onartu dien plegu batzutan ikusi dugunez ez gobernuek ez gobernugua sarremanetan jarri dalako, ez azaldu dozkulako bere asmoa zein zan edo, naiz eta guk bai kontratazio maizen, bai teknikarizeri, behin baino goizautan galdetutzagun noiz eratuko dan, zelan eratuko dan mai barrize, eta bar, ez dugu horren inguruko inungo argipen informazio ez asmorik jaso, orduen guk proposamen bat egin dugu. Proposamenien bertan jartzen dugu, orduen puntu batzuk behintzat irakurringotaz, osorik ez, baina bai puntu batzuk. Gernikako udalean kontratazio mailek izaera tekniko izaterekin guztiz ados dago EH Bildu. Kontratazio mailaren funtzioak aztertuta eta asistentzi organo izaera duela kontutan izanik, berekideak funtzionarioak izatea zentzuzkoa iruditzen zaigu. Hau dator, udalan proposamena, gero ez dakit eurek azalduko da ben edo ez, dalako kontratazio maize osatzie teknikoek bakarrik, eta gu horregaz guztiz ados gauz. Baina bai uste duguna da, udal ordezkarizok gure bete beharrak deko guzela, herritarrak boskatu indozkue, politikarize gara, bakoitzak ulertuko dugu hori berantzako zer dan edo zer dakarren, baina gurentzako bai badakaz bete behar batzuk eta bete behar batzun horren inguruen udalan funtzionamenduen ardurie deko gula uste dugu, eta guk be oposizio moduen ardura hori gure gain egin baten egon biherko zala uste dugu. Orduen guk proposatzen duguna da interesadeko edonok edo gutarik edo udaltaldi hori bezabalik itziten duen, udaltalde bakoitzetik bat edo interesadekonak edo danadalakoa, baina bai zinegotzizok eukitzia aukeri emai horretan parte hartzeko, ez parte hartzeko, egoteko behatzaile boska barik ulertzen dugulako bai badala mai tekniko bat eta azkenien hor teknikarizek euki behar da bela azken hitze, baina horrek uste dugu ez da bela kentzen behatzaile moduen horregon alizeteko alde batetik jakitzeko zer gertatzen den udal honetan, kontratazioa gai oso garrantzitsu bat da udal baten ulertuko den moduen, eta bai uste dugu horren gainien egotie gure bete behar dela guri eta zeuena be bai. Eta orduan gure proposamena ez da besterik mai tekniko horretan egon alizetie, eta, eztabaidatu ahalko gendun, inkluso berbabarik egotie, hori bada arazoa, berbabarik, boskabarik, baina egon alizetie mai horretan. Eta ontze bertan, aipatu dugun gardentasunen izenien, uste dugu keinu bat izango zala, ez dakigu ze bilur dauen, gu horregoteko, zer dan eskute gure dana, ez izteko inori horretan parte hartzen, errepikatzen dugu, ez dugu eskatzen boskatzie, ez dugu eskatzen erabakizek hartzie, ez dugu eskatzen ez da berbaitzeko eskubidie hori eztabaidatuko bagendun, baina bai uste dugu gure bete beharra eta
ez da horregotie bai badala gure funtzioetako bat. Eta ez dugu ulertzen, segaitzik ez hori onartu gure. Bueno, dakizuen moduen, gure proposamena da mai teknikoa izetie. Kontratazio maize bakarrik teknikoak asosatzie, politikorik ez, zehotie, ez entzule, ez begirale, ez ezelan bez, ez dugu ikusten beharrezkoa danik. Ze informazioa ez da faltako. Eta ez dugu inolako bilurrik, zuek dinozu bilurreko gule, zuek eguten mazari, ez da izer. Oina altien begon zari, lagu bai. Ez da arazorik oin legiek dino. Beste uze bat, pentsetan du gure proposamena da, mai teknikoa izetie. Proposatzen dugu mai iraunkor bat osatzie, eta bierriz edezkero kontratu konkreturen batentzako beste mai aproposoagoa osatuko litzeke espreski beharrezkoa ikusten bada. Orduen gure erabaki proposamena hoxe da. Lehendakarize udal arkitektoa eta bere ordezkoa udal apailaria. Epaimaikideak, kontu hartzaile, idazkarize eta biruzaina. Eta idazkarize irigintzako teknikarize. Baina ez, bilurrik deko gula bitzik. Nik argitzearen, esaten danien legiek beste gauza bat dino, iruditzeate ez dela guztiz baiestapen zuzena. Ze legiek ez dino inundik inora bezmaizek guztiz teknikoak izen behar dienik. Ya sartu bari lege batek eukin aldabazen irakurketatan, argita garbi, los miembros electos que en su caso formen parte de la mesa de contratación no podrán suponer más de 1/3 del total de miembros de la mesa. Orduen, ez da legiek beste gauza bat dinola, hori, baina egon aldie. Legiek ez dino teknikarize bakarrik egon behar diela. Orduen, legiek dinona arrazoi moduen jartzie erabaki horreri eiate iruditzen inundik inora zuzena. Horregaitzik, aklarazio hau, eta errepikatzen dut, guk ez dugu eskatzen ez da maiko kide izetie eren baten, politiko ez gabiz hori eskatzen, orduen. Bueno, lo que me parece es que no os fiáis de nuestros técnicos. La ley sí está muy claro lo que dice y lo que ha dicho Igati, está muy claro. Y dice que por cada representante político debería, de cada 3, como mucho, un político y todas esas cosas. Nosotros creemos que es suficiente con que la mesa de contratación está formada por técnicos que son los más capacitados y no los políticos, y lo que parece que vosotros como observadores que queréis, incluso sin derecho a la palabra, parece que lo que queréis es, o lo que ocurre es que nos fiáis de nuestros técnicos y les queréis controlar. No, lo que creemos es que cada uno aquí, en este ayuntamiento, tiene sus funciones y la de los políticos es, guk politiko moduen funtzio batzuk deko guz, eta gure funtzioak betetie, gure ustez da, esparru desberdinetan gertatzen dana, jakitzi zer dan. Orduen, ez da ez deskonfiantza puntu bat, ze bestela politiko dan, joango gara udal honetatik, eta teknikoan gainitziko dugu, eta gauza batzuk, teknikoak die, beste batzuk, ez die teknikoak, eta marko batzutan parte hartziek, ez parte hartziek egotiek, errepikatzen dut, ez dakitze bi urnen moten dut zuen, ez teknikoen ganako deskonfiantza puntu bat, zueko lan kokatu gure izango duzuek, gure proposamena desitxuratzeko, baina bai uste dugu, guk, behintzet, ulertzen dugu, guri boskatu gaitzuela, udal honetako markoetan, udal honetako esparruetan eta udal honetako arloatan gertatzen dien gauzan, jakinen ganien egoteko eta ganien egoteko, eta bestela, orduen, espada, ez da izan, enteretako zengo dugu prebio bat deitzu edo jakitzeko zelan doazen kontu, naturalena gure ustez da, marko horretan egon alizet, jakitzeko zer dan kontratan dana, zer ez, zenbat aurkezten dien, zenbat ez dien aurkezten, eta hori etxeko modu naturalena marko horretan egoti da. Ez dut uste inoz informazio faltarik eukuzuenik, oinatin be ez dut uste eukizuenik, da hemendik aurrera bez. Baina proposamena, hemen proposamen bila. Hola, hay dos propuestas. Una, que la mesa de contratación esté compuesta solo por los técnicos, y otra, que dice H. Bildu, que estén los técnicos más controlando o observando los políticos.
Bueno, pues nosotros pensamos que no hace falta que los políticos estén en la mesa de contratación, tenemos confianza absoluta en los técnicos de esta casa y vamos a votar la propuesta nuestra, la que propone el equipo de gobierno, que es que solamente sea mesa técnica y los políticos no intervengan, y luego la otra propuesta, o al revés. Vale, primero vamos a explicar bien las propuestas, gure proposamena ez oso ondo saldu, gure proposamena errepikatzen dut ez da gu kontratazio maizen egotie, eta bueno, irakurriko dut zalantzaren bat geratzen da. Ja, bueno, baina gero gure proposamena azaltzerakoan beste gauza bat esaten bada, eske igual ez dakigu zer gabizen bozkatzen, ordenik gure dut argi geratzie gure proposamena zein dan, eta ez da gu maizen egotie, ni kontrolando ni nada, gure proposamena da. Gernika Lumoko udal kontratazio maietan udal talde bakoitzeko kidat joan ahal izango da, horrek ez du gure esan parte danik. Saio guztietara entzule edo behatzaile gisa botorik gabe, hori da gure proposamena, ez kontratazio maizen egotie, kontrolando y observando zuk esan duzu moduen. Bueno, eso será otra fórmula, no entiendo yo, pero bueno, es igual. Será que no llego hasta ahí. Porque si hay una mesa de técnicos que es la que decide, la que va a votar, ¿no? La mesa de contratación, pues que podamos ir allí y observar qué hacen para arriba o hacen para abajo, sí o no, me parece, por lo que dices, ¿no? Yo creo que es decir, a ver qué hacen estos, ese tema, ¿no? Es controlar. Pues nosotros no queremos controlar, queremos que se hagan las cosas y que los técnicos compongan la mesa técnica. Entonces votamos la mesa técnica, la que proponemos nosotros, y luego se vota la otra. ¿Vale? Bueno, orduen gobernu taldeak proposatutako erabakia aldekoak, kontrakoak, EH Bildu udal taldeak proposatutakoan aldekoak, kontrakoak, bigarren puntu. Dinot, bigarren lehenengo puntuan gauz, eta lehenengo sarrera horretan, bueno, joneke erantzun gure izan dago, alkatien berbak eta argitasunerako zerbait izan da. Ez da egon tarterik eztabaidatzeko, eta orain honetan eztabaidatzen ibili gara hainbat batek izan bestik erantzun. Jakin gure dozein zutire zen, kartak joku honetan. Lehenengo gaizien dugu ez da, bai? Oin bigarren eragoaz. Nik hau ez dute ulertzen, hau ebai segatxik egin. Kartak eta zelako kartak, hamen kartarik ez dau. Hamen da, araudi bet eta araudi bet bete itzen da, legien barruen, besterik ez ebez. Hau ez da katxondeo bat. Gernika Lumoko eraikin publikoak ustiatzeko kontratazio irekietan edo herriko enpresa txiki zein norbanakoek interes berezi izan dezaketenak identifikatu eta publizitate irizpideak ezartzeko proposamena. Bueno, bigarren puntu hau da, danok ezagutzen dugu ze hurbil hau edo Urnautik, adibidez, Pasilekuko jubilatuen tabernie, San Juan Ibarrakoa, Santanapekoa, hainbat aterpetxie, hainbat eraikin dauz jabari publikokoak, udalan hori dienak, eta gero ustiatzeko, lizitaziora ataten dienak, ustiapenerako. Bueno, guk proposatzen duguna da enpresa txikisek edo herriko enpresak edo herriko norbanakoak edo herriko inguruko eskualdeko esan gure dugu enpresa handizetatik kanpo interesa eukin aldaben lizitazio horretan legiek esartzen dabenaz gain beste publizitate irizpide gehigarri batzuk esartzie. Uste duguna da, azkenen kontratazio publikoan, da barrio esan dugu, gero eta, eta uste dut, danopea dozongo gala, gero eta kompetentzi handizagoa egon, normalien, lortzen da zerbitzu hobia izaten dela, gero eta eskaintza gehiagokin, gero eta gehiago unartien, aukeratu kaso honetan ez,
irabazliek, baldintza honagoak eukiko deuz seguruenik, eta holan ulertzen dugu, bastakit kontratazio handizek diena, kale garbiketi izan aldana, enpresa oso espezializauek eta enpresa oso handizek boletinen gainen egon aldiela, edo kontratatzaile perfilen gainen egon aldiela, baina taberna bat ustiatzeko aukeri eukin aldaben jente enpresa norbanako horrek, mundu horretatik urruntza geratzen diela. Orduen guk proposatzen duguna da, eta bueno, batzuk aukeratu duguz, nondik hastearren, edo guk horrek ikusten dugu zelako hurbilenak izan aldienak, hirugarren adineko entzako hilapaindegi ze, hirugarren adineko taberna, San Juan Ibarrako taberna, Santanapeko taberna, Pasalekuko txiki parka, Azokako postuek eta aterpetzien kasuen, uste dugulako, herritarran interes berezize eukin aldabela, horretan publizidade irizpide gehigarri batzuk edo esartzi. Eta gure proposamena zan alde batetik horrek lizitaziora ataten dienien bando bat jartzie, bazkenien herritarre orok informazio hori ukitzeko eta jakitzeko aukera hori dekola gure izen eskero aurkezteko guztiapen horretara. Eta beste alde batetik ikusten dugulako bandoa batzutan arazo ezberdinek tarteko igual, bastala portaldan atara heltzen, askotan ikusi dugu da batez, igual inguruko auzoatan eta uste dugulako bebai, azkenien gauza asko ez dela bakarrik Gernikera mugatzen, baizik eta inguruko herrizetako jente bate bebai interesa eukin aldabela, herriko komunikabidetan bebai publizidadea itxi esan proposatzen genduna, eta herriko komunikabide moduen, baina hori aurreko batzordien besan eban, pres gozala eztabaidatzeko zeintzuk izen bierdien, guk bai kokatzen gendu zen Hitza eta Oizmendi, ulertzen gendulako komunikabide lokalak diela, eta hori da gure proposamena. Bueno, gaur goizien komentu dugu moduen, bat gatoz zuek proposatu dozuenagaz. Bigarren puntuko, bigarren atalagaz izin ezin. Da, bueno, ikusitxe ez gauzeladoz, gure proposamena aurkeztuko dugu eta mesedez Jon irakurtzen basun. Proposamena izango litzake leku guzti horietan proposamena honetan erabakitzen diren publizitate irizpideak honako kontratuetan izango dute eragina gutxienez, aipatu direnak. Aurrez aipatutako lizitazioetan legeak ezartzen dituen publizitate irizpidez gain honakoa gehitzea. Gernika Lumoko portaletan bandoa jarriko da lizitazioa indarrean iraun arte kontratatzailearen profilean. Bosketara joango gara. Bueno, EH Bilduk aurkeztutako proposamenaren aldekoak, kontrakoak, Bueno, igual como explicación de voto, diría que nos parecen más que suficientes los medios que hemos dicho con los que íbamos a informar a la gente. Primero, los que la ley exige y luego además los bandos en cada portal. Ya el tener que poner en medios de comunicación, pues bueno, ya probablemente suponga un costo añadido y que no, la verdad es que no nos parece necesario. Bueno. Gobernu taldearen proposamenaren aldekoak, kontrakoak, abstentzioak,
Hirugarren puntua dela eta proposamen eztabaidatzen hasi baino lehenago sarreratxo bat egingo dugu. Gutxienez azkenengo 3 urtetan legislatura hasi zenetik eta gutxienez 15 bider edo galdetu dugu ea marko desberdinetan, ez bakarripenetan, batzordietan bebai, baina ondino ota eta horren arazoa konpontuari jarraitzen dau dakizuenez, lotxagarriz eba da, be. 2015ean galdetu gendunien esan jakun, plegua prestatzen ari gara, zorra zenbatekoa dan kalkulatzen ari gara, eta bar luze bat. Beti jaso izan dugu erantzun bardinen, eta 3 urte garrenien hasierako puntu bardinen gauz. Gitxi gora bera, ez dakigu, zorra zenbatekoa dan, ez da zelan ordainduko dan bez, ez dakigu plegu berriak noiz, eta zelan landuko diren, eta ordenantzarik egingo dan, ala ez be, ez dakigu gaur egun. Orain arte, ez ari hori gai honi irtenbide bat emoteko kapazak izan, bintzat 3 urte pasa dira, eta puntu bardinean egotik hori dino, ez da? Zorraren aitzakia jarri da beti, koporu bat onartu zen bere garaian, gero kopuru hori ezala zuzena, eta gaur arte ez duzu esan zuzena zein dan, eta hau jakiteko pausurik emon behez ikusten dela. Baina orain ematen dau, hilabetean enpresa batek zorra zenbatekoa den erabakiko dagoela, eta bueno, por fin azkenean jakingo dugu, eta hortik hasiko gara pausuak emoten azkenien, ez da, otatao arazoari irtenbide bat emoteko. Gure proposamena hortik dato, orain zuzen behin zorra zenbatekoa dan zehaztu, eta otatao zerbitzu gazdeko guzen arazo larria konpontzeko proposamena dakargu. Eta proposamena hau da, zorra zelan ordainduko dan adostea. Herrian dekogun aparkatzeko sistema hobetzeko neurriak, marko parte-hartzaile eta inplikatutako eragileekaz kontatuta hor hartzie erabakizek. Zorraren jatorria aztertu zergatik gertatu dan eta berriro zerrepikatzeko garantia bat adostea, danon artean, eta bere garaian. Egin zen mugikotasun plan hori kontutan hartzea. Hau da, legezkanpoko egoera hau, gaur egun dekoguna, honi irtenbide bat ematea eta ordenantza adostea. Azken honi dagokienez ordenantza dela eta arautegia dela eta beti entzun izan dugu bai egiten ari gara edo egingo dugu, baina gure ustez ezin dugu gehiago itxaron. 3 urte eta gero konpromisoak hartzeko momentua dela eta hori eskatzera gatoz gaurkoan be. Ez dugu proposamen jakin bat ekarri gaurko osoko bilkuran bozkatzeko edo argi dekogu guztion artean erabaki behar dugula, honen irtenbidea eta lehen aipatu da zen pausu guztia zelan emon, baina zelan egingo dan adostu behar dugula ere bai, hori argi dekogu. Nik ez dakizu gogoratuko duzuen, nik aspaldi baina Euskarako irakasle izan nintzen urte askotan, eta hor gau eskolak eta sortu zirenean eta euskaltegizek eta bat, kompromisoak, jente asko kompromisoak hartzen hasi ziren Euskara dela eta ikasten hasi zen, eta hor batuaren eraginez, beti izaten zen, Euskara ikasten ari naiz, Euskara ikasten ari naiz, eta hori, azkenean adjetiboa sortu zen ari naiztar. Horrek esan gure dau, asmorik estekonak erabiltzen dauen zerbat zela. Euskara ikasten ari naiz, baina urtea pasatzen dira eta oraindikan ez dut ikasi, baina ez daukat gogori, baina nire borondatea adierazten dut esaten Euskara ikasten ari naiz. Uste dugu, gobernu apur bat ez nahiko ari naiztarra dela bebai, zego galdetzen dugu nien, zelan dauen arautegi bat edo kontratazioko pleguak edo beti erantzuten dugu edo entzuten duzu eta jasotzen dugu ari naiztarra baten erantzuna. Egiten ari gara. Bueno, respecto a este punto, he leído en el escrito que habéis presentado que cuando el ayuntamiento decidió ampliar la OTA a todo el municipio, la empresa que presta el servicio empezó a tener pérdidas y reclamó una compensación al ayuntamiento. Y no es así. La ampliación
si no recuerdo mal, fue en el 2008 y la reclamación de la empresa en el 2015. Hay un desfase de 7 años. Bueno, ahora he oído decir la palabra deuda, sorrá. He contado cuántas veces has dicho. Creo que han sido 9. Bueno, nosotros en el 2015, en Comisión de Gobierno, ante la reclamación de la empresa, esta que he mencionado, acordamos el inicio del expediente para reconocer la obligación, pero sin acordar ni disposiciones de créditos ni pagos, pues existía ya una negociación con respecto a la liquidación. Es lo que tú interpretas como ikasten ari naiz. Primero nos reclamaron una cantidad, después una menor y más tarde otra mucho menor. O sea que lo de ikasten ari naiz, pues yo no comparto. Ahora está en marcha una auditoría que hemos encargado y por tanto estamos a la espera de que los auditores nos digan si tenemos que pagar algo o no y en su caso cuánto. Por lo tanto, no voy a repetir lo mismo. Bueno, hasta que recibamos esa información, hablar como tú hablas de sorrá para arriba y sorrá para abajo, pues considero que no es lo correcto. Bueno, y en cuanto tengamos todos los datos, retomaremos el tema y sacaremos nuevamente el servicio a concurso. Zorra dala eta ez dala, nik ez dakit behatzi bider esan duten edo 80, nik ez dakit. Bueno, ondo dago, eta gehiago bazan be, nire gogoak esan doztelako esan dutaz, orduen, nire diskurtsoa da hori Iñaki. Baina zu zeuk esan dozu, que nos reclaman una cantidad, reconocer una obligación que existía, o sea, reconocer una obligación que existía, mi pueblo quiere decir que si existe una obligación y hay un déficit en la empresa y hay un convenio que dice que hay que pagar ese déficit, eso es una deuda. En mi pueblo es así. Dala, edozein kasutan. Azkenengoko lehen esan dute moduen 15 bider bai eskatute foro desberdinetan mesedez kontatzeko zelan dauen hau, gaur azalpen hori motea eskertzen da. Más vale tarde que nunca. Eso último que has dicho, yo creo que siempre os hemos dado una explicación, solo que ahora había algo más que decir, como es esta auditoría. Que estábamos negociando, y bueno, y por otra parte, que dices que en tu pueblo eso se le llama deuda. ¿Reconocer una obligación? No, lo que hicimos es iniciar un expediente para el reconocimiento de una obligación, y el órgano competente para ello además es este. Y aquí no ha venido todavía hasta que estén las cosas claras. Pues eso es lo que hay. Bueno, horrengari ene pues eso es Bueno, hay palabras que son fuertes, ¿eh? Has dicho que es gogoa, sure gogoa, y tu discurso decir 8 o 9 veces en tu lectura que hay una deuda y que en tu pueblo se dice así. Pues si tu pueblo es el mismo que el mío, en el mío no se dice así, se dice como ha dicho Iñaki, ¿eh? Porque lo que es duro es adjetivos como que es lo zagarría lo que hacemos, que no somos capaces, también ha habido que escuchar, ese aricapasac. Y bueno, pues yo no sé, que somos incompetentes de alguna manera, ¿no? Eso es el gogoa que te da a ti tu discurso, pero una cosa es lo que tú pienses y otra cosa es lo que es la realidad. Y nosotros lo que no vamos a empezar a desacreditarte a ti ni a tu equipo con esos adjetivos negativos, malos, que normalmente no se deberían utilizar ni en este pleno ni en ningún otro sitio. Pero si el gogoa de tu discurso dice eso, lo repites. Bueno, sí quiero contar también yo un poco de la OTA. Igual entro en algunos números añadiendo un poco a lo que ha dicho Iñaki. Nosotros, parece que no puedo hablar.
No. Las reglas del juego, José Mari, juegan siempre a tu favor. Antes no has dejado una réplica que quería hacer yo al principio. Perdona. Lo he dicho que nos aclaréis, por favor, si hay réplica y contrarréplica. Y cuando a ti te conviene... Tranquila, mujer. Mira, las réplicas es para temas del orden del día cuando es un pleno extraordinario. No son ruegos y preguntas. Y cuando estamos tocando los temas, punto 1, se vota para adelante, punto 2, se vota para adelante, y ahora estamos en el punto, me parece que 3. Entonces no hemos votado, estamos hablando, porque no hay que votar además, si ves no hay que votar, y hay que informar. Iñaki ha informado, tú nos has puesto todos los adjetivos que has podido, nos has puesto escapularios, nos has puesto de todo. Y entonces he dicho que yo voy a añadir un poco más de información a lo que ha dicho Iñaki con números. Yo voy a poner unos números. Bueno. Nosotros en diciembre del 2015, como bien ha dicho Iñaki, iniciamos un expediente sin que se hayan materializado disposiciones de créditos ni pagos. E iniciamos negociaciones porque no queríamos que una empresa que trabaja y da servicio para este ayuntamiento tenga pérdidas. Y puede ocurrir que no pagará a los empleados. Queremos que la empresa que trabaja para el ayuntamiento no tenga pérdidas y que pague religiosamente a sus empleados. Segundo, tú has dicho que es igual 80 veces también, y estás poniendo una palabra falsa en el texto que has leído. 8 o 10 veces que has dicho zorra, deuda. El Ayuntamiento de Guernica no tiene ninguna deuda con nadie, y lo que no hay que hacer es tergiversar malintencionadamente. No tiene ninguna deuda, ni con esa empresa ni con nadie. La empresa que da servicio de la OTA dijo que tenía pérdidas a finales del 2015, que es cuando nosotros iniciamos ese expediente. Y pidió más de 750.000 euros, estoy diciendo bien, por 3 años. Porque en el contrato aprobado en el año 2001, o sea, hace 17 años, y luego prorrogado en el 2008, con algunas modificaciones, decía que en caso de pérdidas habría que hacer un reequilibrio económico, y esas eran las pérdidas, pero esas eran las pérdidas teóricas. Que había que hacer un reequilibrio, lo que he dicho antes, no queremos que pierda. 4. Les dijimos que no estábamos de acuerdo en lo que presentaban y les pedimos las pérdidas reales. ¿Qué pérdidas reales tenían? No teóricas, sino reales. Si es que las tuvieron. Y así hemos estado esperando casi 2 años y medio. Desde diciembre del 2015 hasta el mes de mayo del 2017. Y resulta que ahora, no, 2018, y ahora dicen que las pérdidas reales son 470.200, no sé cuánto, 400, números redondos, 470.000 euros. O sea que lo que decían, que tenían las pérdidas de más de 750.000 en 3 años, ahora dicen que en 6 años, no en 3, sino en 6, 470.200 y pico euros. Bueno, pero nosotros hemos dicho que no vamos a pagar hasta que se audite y esa auditoría nos diga las pérdidas son tanto. Y no queremos que la empresa pierda. Quinto, el Ayuntamiento de Guernica, o nosotros, este equipo de gobierno, no está para hacer negocio con el aparcamiento, eso que quede claro. Nuestro objetivo es ordenar el aparcamiento. Yo creo que cuando surgió, que había otro equipo de gobierno hace 17 años, pues si pusieron o implantaron la OTA fue para ordenar el aparcamiento, y este equipo de gobierno, 17 años después y antes, el anterior equipo de gobierno, continuó con la OTA para
ordenar el aparcamiento, no para hacer negocio con el aparcamiento. Esos 6 años que estamos hablando, del año 2011 al 2017 incluido, los ingresos del ayuntamiento por la OTA son 720.000 euros, 1.000 euros arriba abajo, 720.000 euros por las tarjetas y 165.000 euros por las sanciones, lo que hace un total de 883.000 euros. Si en el peor de los casos son 470.000 las pérdidas de esa empresa, ellos dicen ahora que 470.000. Si la auditoría dice el caso más desfavorable, que son 470.000, pues si hacemos la resta, es que el ayuntamiento, con la OTA, con ese servicio, gana 413.000 euros. Y el ayuntamiento y este equipo de gobierno no está para hacer ingresos con eso. Pero es así, porque dicen zorra, pérdidas. No, no hay pérdidas, ha habido ganancias. Hasta en el caso más desfavorable. Y yo dije un día aquí, y conté una historia cierta, de un señor que vino de fuera, estuvo viendo una partida de cartas y entró en la partida de cartas, y cuando entró a hablar, hubo uno que le dijo, hubo uno que le dijo, mejor que no entres porque en este pueblo el más tonto sabe hacer relojes. Yo os voy a decir una cosa, nosotros, este equipo de gobierno, no sabe hacer relojes, pero llevar las cuentas bien, sí. Para que os quede claro de una vez. Yo, galderatxo baino ez argitzearren, porque, no sé, me he quedado, no sé, si yo sé hacer relojes o no. Pero si se reclaman 470.000 euros, yo no digo que este equipo de gobierno en este ayuntamiento vaya a perder con la OTA. Yo no, en ningún momento he dicho esto. He dicho que hay deuda. Y esta es la octava vez que lo digo. Habían sido 7 la anterior. Sorradao, porque si después de la auditoría ellos reclaman 470, aunque sea menos, a la empresa está reclamando un dinero que se le debe, ¿o no? Aunque el ayuntamiento no tenga pérdidas, porque por otro lado tiene diru sarrera, nik hori ez dut eztabaidatuten, baina zorra existitzen da. A ver, vamos a ver. Yo creo que lo que yo he hablado, pues no, o Iñaki ha hablado, pues no hemos expresado muy bien. Hemos dicho que se está haciendo una auditoría a esa empresa del servicio de la OTA de Guernica. Que se está haciendo la auditoría, que no la tenemos. Que la empresa pidió por 3 años, no sé si se ha escuchado bien, más de 750.000 euros. Dijimos que no estábamos de acuerdo y ahora nos había dicho que eran 470.000, no por 3 años, sino por 6. ¿Qué tenemos que pagar? ¿Los 750.000 aquellos? ¿O los 470.000 posteriores? ¿Ya si has pagado el anterior? No. Hemos sido prudentes, hemos sido serios, hemos actuado como hay que actuar y la empresa reclama, pero no sabemos seguro si son los 470.000. Cuando venga la auditoría y el auditor diga si son 400, se pagará 470 por las pérdidas que ha tenido. Y si son 320, pues pagaremos 320. Y eso no es deuda. Hoy es el día que no hay deuda en este ayuntamiento. El caso es que si tú le quieres llamar, y puedes llamar 80 veces, y has dicho que tu discurso te da la gana, gogora, pues sigues gogoratuando. Ponen esan nire gogoa da, nire diskursoa hitzeko. Ba esan, laro bider bai, Iñakeri esan zu 8 behatzi, 7. Ba esan, ez da holan. Hemen ez da zorri momentu honetan. Bat bega bez, eta inogaz bez. Nik argitzearen emoten dugu. Bai, badau, zuk hasi dozulako debate, Iñakik puntue azaldu deu. Bai, nik esango dutxut, begok esaten da benin, eta guk esaten dugu nien zorra, nundik ataraten dugun, emoten dugu hemen guk, ataraten dugu zela gauzak, ez dakit nundik. Baina,
Gero esan zenduen eta esango dozue tokiko gobernu batzordie ez dela organo kompetentie zorra dauen edo ez onartzeko, baina tokiko gobernu batzorde baten zengitan zuek partesarien eta zengitan zuek hartzen dozu zen erabakizan 600.000 euro bueltako, 600.000 euro bueltako zorra onartzie. Txarto onartute? Igual. Baina hori onartzen da nien, akta ofizial baten datorren nien, marko ofizial baten onartzen da nien, ez gabiz gu ez dakindundik ataraten zorra dauen edo ez dauen. Eta zuek, gero, beste 3 urte itxaron behar izen zuen, izen bazue jakiteko zein dan zorra edo zein estan, ze auditoria hau, oindala 3 urte eskatu alzan jakitzeko zenbat bueltatu biharriakon, ez bat zugure ditu zorra, zenbat itzuli biharriakon, naiz eta udalonek diruzarrera batzukekin, diruzarrera horrek gazteta zauz, ulertzen dondik, aurrekontetan sartu zielako. Eta diru horrekaz, inbertsioak eitzen dielako, gastuek eitzen dielako eta sartzen di. Orden, hor dau diru bat, igual, 0 bada ez da nahi berko, baina 300.000 euro bada, bai, 0 bada ez, 0 bada ez, baina 400.000 euro bada, zorra da. Eta 0 izeten bada, egon gara 3 urte edo baino gehiago, buelta-bueltaka gai bardineri, auditoria hori einatzen, oindala 3 urte eta zinen egongo 3 urte ilegala dan zerbitzu bategaz, kontratu barik dauen zerbitzu bategaz. Ordenantzie jarri barik. Herri honetan aparketako arazoari irten biderik emon barik. Egongo ginen beste goera baten. Zorra dana, dalakoa 0 bada, perfecto. 400.000 euro bada, que no se pierde, pues se deja de ganar. Baina hor dago. Bueno, yo ya doy por terminado esto. Lo que sí repito, que lo que no me gusta, pero parece que uno cuando está en este puesto tiene que escuchar, porque no es la primera vez durante estos 3 años, más de 3 años, que es una vergüenza, lo chagarría lo que hacemos nosotros. Yo no me tengo que avergonzar absolutamente de nada y este equipo de gobierno tampoco, porque hacemos las cosas con transparencia y lo mejor posible. Y llamarnos incapaces o no capaces, que será lo mismo, ¿no? Y bueno, y eso me parece un insulto en toda regla, que nunca vais a recibir ese insulto por parte mía y que esta es la enésima vez que ya recibo, pero que, bueno, algún día tendrá que desaparecer de este salón de plenos donde estamos los representantes de este pueblo. Y que seguiremos igual, haciendo bien las cosas, con esta prudencia en el caso de la OTA, que creo que hemos explicado bastante bien. Que vosotros queríais que aquí hubiera una deuda que habéis dicho 1,5 millones y 1.200.000 más de una vez, y deseando de que salgan mal, deseando de que pues yo nunca estaría deseando que saliera mal. Yo estoy deseando que las cosas salgan bien. Y están reclamando cosas que he dicho 2011, 2012, 2013, no, el 11 no, el 12, 13, 14, 15, y que esa fue la legislatura anterior también, y yo ya estaba, y también estoy en esta, y estoy con la misma prudencia y procurando, intentando hacer bien las cosas, y así seguiremos. Y ya he dicho los números, y los números son esos. Y nada más. Yo sé algo más, azkenengo argipen bat, gure berbak esaten duguzunak bentzet esaten dugu zen moduen esan, ez dakit hizkuntza arazo bat dagoen hemen, baina ez arete gai izan gauza bateri irtenbide emoteko, ez de gure esan, sois incapaces, no sois capaces de hacer cosas, eta hori da gure berbak manipuletie, beste mezu bat aditzera emoteko, ze ez arete gai izan arazo konpontzeko argi dau, hemen gauzon dino arazo negaz, eta esteko zer ikusirik con que no seis capaces con no sé qué, eta guk hori ez dugu esan. Gizau, ez du berbarekin gorren ganien, ez arie kapazak. Ez arie kapazak izen. Ez arie gai izen, gai honi irtenbide bat emoteko. Ondo, edartu. Sektore publikoko kontratazio lege barriak agintzen dauen kontratu berezien edo reserbauen gizarteratzeko programak dituztenentzako porzentajea zehazteko proposamena. Bueno, barriro kontratazio lege barri zen arira, lege barrizek martxoan indarrien sartu zanak eskatzen da bena da zehazteko, bueno, izenburen bertan esaten da, baina
kontratu erreserbatuen 100%. Honek esan gure deu, arlo jakin batzutan edo zerbitzu esarritza zen zerbitzu jakin batzun totalan 100% reserve bierdala gizarteratzeko programak dekiesen enpresantzako. Hori lege barriz sartzen zen momentu enen berzan, eta esan ez, guk proposamen bat ekarri dugu, batzordien bertan esan gendun prest gauzela 100 hori zein izen bierdan eztabaidatzeko, guk hasikera baten eztabaidan oinarri moduen 7 proposatu gendun, baina hori nundik hastiarren batzordien komente gendun, eta lan zan. Eta bai uste duguna da, bai badala premiazko gauzat, eta gauza garrantzitsu bat, azken nien, hainbat arazo eukin aldaben jente bati, arnaz apur bat emoteko modu badalako, gizarteratzeko programak dekezen enpresak, gure udalak eskaintzen da bezen zerbitzuetan eta dana dalapatan, horretan integreta goti orden uste dugu, berandu baino lehen, eta ganera gehiago jakin jelegiek eskatzen da bela esarpen hori eitzie, proposamen hori ona dakargu. Bueno, pues con respecto a este asunto, y como ya hemos comentado esta mañana, la ley establece un plazo de 1 año para llevarlo a cabo. Creemos que hasta que no se produzca un desarrollo reglamentario del precepto de la ley donde se establece esa obligatoriedad, para saber a qué nos debemos atener a la hora de reservar ese tipo de contratos, no nos parece prudente llevarlo a cabo. No sabemos de ningún ayuntamiento que lo haya hecho y creemos que lo prudente es esperar, ya que tenemos, hay 1 año de plazo para ello. Creo que lo prudente es esperar, ver otros modelos y hay tiempo. Guk uste dugu ez dagoela urtebeteko epie, gure teknike, hemen gauzen igual kontratazioan eskara adituek, baina bai badeko gure ekipo bat, eta gure ekipoak teknikoak kontratazioan nahiko adituek dienak, esaten ez da urtebeteko epe bat. Hori esarri behar kontratu lege barrirako, eta guk dakigunan arabera, eta uste dugu zuzen gauzela, hori esarrien bierda, eta urtebeteko plazu bat bai aipatzen da legien, baina da ministroan kontseiluen kontu bat, ez udalan kontu baterako. Hay 1 año de plazo desde el momento en que se aprobó la ley. Ahora evidentemente queda menos, pero yo creo que más de 8 meses todavía, marzo. Y desde que sabemos que se va a aprobar la ley eta legie indarrien sartzen da, baina aurrien margen bat eukitzen dugu, da ez dakite kasu honetan 2 urte edo beti dien bardine, edo urte bete 2 edo egon da hori, eta guk uste dugu olako gai bat lehentasunezkoa izan bierdala, eta ikusten duguna da, azkenean hemen gizarte gaizek beti geratzen dela apur bat, itxarongo dugu azkenengo plazuko, azkenengo momentura arte eitzeko harinago ez dagoelako inungo derrigortasunik zuen arabera. Eta gero, bebai esatie, herri batek bezez dekola, herriren bat izen biorko da beti lehengoa, edo beti gongo gara itxaroten herri bateri arekeitzen da bena, bastakin nordan lehengoa dan herri hori beti, baina... Tú sueles ser quien dice que nosotros tergiversamos vuestras palabras. Bien. EH Bilduk aurkeztutako proposamenaren aldekoak, kontrakoak, Gernika-Lumoko hileta zibilak arautzeko ordenantzaren proposamenaren lehen onarpena. Argitzeko, nik ulertu dodanez, batzordien esan dozue, ez dala onartuko gau. Torren zagaitzik gabiz onartzen. Bale. Gai ordenien lan eskatu zenuen zuek. Bai, baina zuek batzordien gaur esan dozu ez dozuela onartuko. Gai ordenien agertzeka zuek eskakunekoa. Gure asmoa ez da onartzen. Zuek aldo zuek itzi maiganien lehen adostu dugun moduen, baina
jai ordena inge dau zuen proposamenagaz. Bueno, seguramente eramaien batzordiek olako gauzek argitzeko balizio izaten dugu, esoiko bilkura bat izan arren. Lehen jonek azaldu deu, guk aurreko hastien bidali genduen proposamen hau, baina hau ez da aste honetako proposamena, ez da hilabete honetako proposamena, eta ez da urte honetan atara dugun gai baten inguruko proposamena. Apurtxu bete gaizeko katziarren edo, igezko ekainien herritar talde batek eskaera bat sartzen dugu udalerregistroan, apurret agurtza zibilen inguruko ordenantza bat edo arautze bat eitzeko udala prozesu hastera animatzen edo eskatzen, eta euren prestutasune adierazten, bolako prozesu baten, euren iritzizek eta euren ekarpenak emotieri begire. Guk igezko ustaileko ohiko osoko bilkuran gaizi atara gendun ikusitxe baia, hileterdi edo pasezala, eskaera geuri be aile gehiakun, eta zein jakune izan zen, irailetik aurrera, batzuk izaten die promesas de nuevo año, hemen izaten die promesas de nuevo curso. Irailen hasiko ginela ordenantza horregaz, ikusten zala beharra, eta ekingotza gule horreri kurtso barrizegaz batera. Gu kurtso honetan prudentziz jokatu dugu, kontuten hartu eta gobernuen partetik borondati hauen denbora kontu ezala oneri eunzteko, baina, ekaineko osoko bilkuran gaize sartzie proposatu gendun, esan joan, ekaineko osoko bilkurara, eta gai honetaz berbaitzen gabiz, guk esoiko osoko bilkura bat eskatu eta gaize maiganien jarri dugulako. Esan dugu moduen, geure proposamena pasan astetik maiganien dau, eta gobernuen proposamena etorri jaku gaur goizien. Nik ez dakit gobernuek zelan funtzionatzen duen, erabakizek hartzeko, zelan antolatzen zarien, zelan adosten dozu esan geuzek, lertuko dozuen moduen, guk gaur goizien jasoten dugun proposamen bat eztabaidatzeko, ez dekogun margenik gaur atzaldeko osoko bilkura baterako, ze guk bai eztabaidatzen duguz eta bai saiatzen gara gure artean adostasunetara aiegetan. Baina, sorpresa sartu dugu gobernuen proposamena, proposatzen duena dalako maiganien iztie gaize, gai honek sustatzen duen interesa kontuten hartute, prozesu parte hartzaile bat edo jarri nahi dalako martxan ordenantza honeri ekarpenak eitxeri begire edo danalakoari begire. Ez dakitxo ondo ulertu duten, orduen dinot, bestelako azalpenik bada argitzi baino esan izango. Karo, guadoz gauz ordenantza hau oino gehiago atzeratzie, beti be parte hartzeri bide emoteko bada. Baina bai honegaz, bai guzteko jakun argipen bat eitxina, ze usteot kontzeptuen inguruko ulermen ezberdine deko guzela, lehen botadan gardentasunen espitzen inguruen, elkarlanan inguruen, ikustot ez dugu zela gauze bardinek ulertzen, eta askotan parte hartzen ingeruen be, ez dugu zelako gauzek modu bardinen ikusten, ez? Gu pozik hartzen dugu parte hartze prozesu bat interes publikoko gai bat da neurrizen, uste dugu parte hartzie bi norabidetakoa izen bidala, hau da, herritarran ekarpena jasoten die eta herritarrari bide emoteiakie udaleko marko ezberdinetan parte hartzeko, orduan guk uste dugu aurrekontuetan izan moduen web horrezen inkesta bat jartziaz ez dela nahiko, herritarrak ez bakarrik fitxa bat bete, baizik eta gaizen ingeruen eztabaidatzeko markuek eskaini bilako zela eta udalak eskaintza hori eitzeko erantzunkizune dekola, orduen gu prest gauz prozesu horretan alkarregaz diseinetako geugaz eitzeko prest bat zauzie, zekusten dugu alde batetik formatan eta fondoan honetan nahiko adoz gauzela,
Zeguk aurkeztu gendu proposamenetik, zuek aurkeztu dozuenera, bestak 2-3 esalditako ezberdintasune dau, bueno, esalik edukinetan gitxi gora bera gaiz ezelan enfokeu ados gauzela, eta formetan be ados gauzela. Zeguk hasikeratik plantie genuen, herritarrari hitze emon bilakela, olako ordenantza baten aprobazio prozesu batetan. Orduen bai uste dut, baldintza dauzela elkarlanien, prozesu hori alkarregaz eitzeko, beti be parte hartzi estanien, protokoloa betetako prozedura bat, sino parte hartzi edanien, benetan herritarren iritzizek jaso eta herritarrari eztabaidatzeko guniek eta espazioak eskaintzien oinarritxua, ez? Orduen gu ados gauze maizen gainien izte hori, jaierako itxiko dugu nahi bada aprobazio hori, baina beti be hori, indartzeko eta bultzatzeko parte hartze prozesu hori. Bueno, como hemos podido ver esta mañana, vuestra propuesta de ordenanza y la nuestra son muy parecidas. Coinciden en casi todo. Hemos explicado las diferencias, pero me parece que no han quedado claras. Si no habéis tenido tiempo de mirarlas por lo que dices, pues voy a deciros porque las tengo aquí. Para facilitaros el trabajo. No hace falta, ya les he explicado yo. O sea, pues si es para facilitar. No le ha quedado claro. Sí, se ha entendido. Sí, pues bueno, voy a ir al grano. Voy a ir al grano explicando cuáles son las diferencias, que puede tardar muy poco, porque no son muchas. Menos de 5 minutos. Sí. No, y con 2 me sobra medio. Bueno, la que nosotros proponemos incluye un plazo de presentación de solicitudes que la vuestra no incluía. Vosotros proponéis que pueden celebrarse todos los días de la semana, de 9 de la mañana a 9 de la tarde, y nosotros que sea de lunes a sábado, siendo de lunes a viernes de 5 de la tarde a 9 de la tarde, y los sábados de 9 de la mañana a 2 de mediodía y de 5 de la tarde a 9. El local destinado para las celebraciones, vosotros proponíais que fueran el Ayalay Areto, el Ayalay Chiqui y Jayalay. Y nuestra propuesta es que el local destinado a las celebraciones, con carácter general, sea la capilla del cementerio, y en caso de que este homenaje se celebre si no es de cuerpo presente ni con urna de cenizas, pueda celebrarse, como decís, en el Ayalay. Y por último, que no se permite publicidad ni manifestaciones o incitaciones a actitudes homófobas, xenófobas, ni utilización de imágenes de contenido sexista o mención a cualquier simbología política. Bueno, pues esas son las diferencias que yo he podido ver, así de rápido. Bueno, de todos modos, como ya hemos dicho ahora y también esta mañana, no era nuestra intención aprobar esta ordenanza hoy y aquí. Nuestra intención es exponerla en la página web del Ayuntamiento para que quien esté interesado, y nos consta que hay gente interesada, porque incluso en este pleno han estado mostrando ese interés en que, bueno, pues haya una ordenanza de este tipo, pues digo que quien esté interesado pueda leerlo y aportar sugerencias si lo cree conveniente. Ezberdintasun horretaz zein dugu berba, horregaitxik esan dut orokorrian ados gauzela esaldi batzuk kamiseta, horretaz zein dugulako berba, baina ulertzen badugu prozesua zabalduko dala ekarpenak eitzeko, ulertzen dugu hori danabe eztabaida gai egongo dala, zera gure iritzizek, baina gure iritzizegaz bat inaldeuelako herritar ezberdinak. Horregaitxik ez gara sartu, zek ezberdintzen gaitxuen, eta sartzen ez dana eta guretzat importanti dana, ekarpen moduen plantieko dugu prozesu horretan. Raitzen dugu pentsetan, inkestaz aparte, parte hartzi hori baino gehi zaudala, eta bai uste dugu herritarrari eztabaidarako marku bat eskaini beharko jakiela honetaz berbait.
azkenengo puntua da 2017 ekitaldiko toki entitatearen kontu orokorraren onespena hala badagokio. Eta honen gaineen proposamena da toki erakundearen 2017 ekitaldiko kontu orokorra onestea, kontu orokorra udalaren kontu orokorrak eta udalaren autonomia dun erakundeenak osatzen dutelarik, kulturetxearena, euskaltegiarena, lanbide ekimenak, zentroarena eta kirol patronatuarena. Kontu orokorra behar den bezala honetxi ustean, 2017 ekitaldiko kontuaren berri emango zaio herri kontuen euskal epaitegiari indarrean dagoen eta aplikagarria den legediak adierazitakoari jarraituz. Bueno, aquí poco tengo que decir, se trata de un mero trámite. Lo pasamos por Comisión de Hacienda, que informó favorablemente. Posteriormente se expuso al público durante un plazo de 15 días a partir del siguiente a la inserción del anuncio en el Boletín Oficial de Vizcaya y lo traemos hoy aquí pues, para su aprobación y eso es todo. Proposamen honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak. Bueno, beste barik.